sonoras horas, eres galantorí, y tu rira Bartolo, naipa de su etorri. ¡Happy! ¡Elurra! ¡Hau ambiente a la caguta losan! ¡Anchoni eta Paco! ¡Eso segura al día! ¡Elurra, cascaborra! ¡Soy que me neche bizateta y eguzki ateratzen da! ¡Yepa! Beira, Paco, hor ikusten aldek nere happy rule. Bai, bai. Eman, Paco. Ta-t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 a. ¡Ea zer aterako dan! ¡Gastronomías! ¡Happy! ¡Happy! ¡Bang! ¿Zuri gustatuko zaizu de jatea eta horrelako gauzak? Oso. ¿Zure especialidadea, Antxon? Ja, en ondo. Bueno, Antxon, zuretzako lehenengo galdera, bai. Zer koloretakoak ziren hasieran azenarioak? A. Berdeak. B. Moreak. Moreak. C. Txuriak. Moreak. Antxonek dudik gabe esan do moreak. Moreak, osongi. Ba, azenario naranjak 16. mendean sortu ziren Holandako banderaren omenez. Osongi! Bueno. Erki Antxon, artista! Happy Bang! Bueno, Paco, zure lehenengo galdera. Zer lanbide zuen azukre kotoiaren asmatzaileak? A. Sukaldaria zen. B. Jostuna. Edo C. Dentista zen. Dentista esango nuke. Hala izango te da, bai ala ez. Hala se da, bai! William Morrison dentistak asmatu zuen 1887. urtean. Bezeroak sortzeko agian. Seguraski bai, seguraski bai, ze azkarra zen hau. Happy, happy, Toulouse! Antxon, bigarrena zuretzat, zenbat lore bizitatu behar ditu erle batek ezti kilo bat sortzeko? A. 37.000, B. 500.000, eta C. 4.000.000. 4.000.000. Ez da pentsatu ere segundu bat, Antxonek. 4.000.000. Bai, ala zera, Antxon! Que fenomeno! Paco, zure bigarrena, intxaur muskatua toksikoa izan daiteke. Zenbat jan beharko litzateke? A. 2 gramo, B. 10 gramo, edo C. 500 gramo. 500 gramo esango nuke. Kilo erdia, horrekin buf, bete kadar hartuko da. Ez da horrela, Paco! B. 10 gramo. Da, hortxe duda neonez. Ai, duda tan onduza. Ui, cuidao, cuidao, ba, 10 gramo. Ui, esan dut, zipa ondia, ukatazko Happy! Happy Bank! Lehenengo proga honetan, txapelduna gure Antxon izan duak bitiki asmatu dituzulako. Orain bigarrengo proga tita batean, nor tira batziko du? Oan txikusiko dugu. Happy Bank! Erki gaude ba, orain bigarrengo proba, ahotsa bat entzungo duzu Antxon, zurekin hasiko naiz, ea noren ahotsa den, bai? Hortxe doa. Bueno, niretzat Euskal Telebistak bentaja guztia dauzka. Enkuesta bat egiten hasitare, hiru edo lau probintzitako enkuesta egin, eta jendea zer nahi duen programazio hura egingo da. Zein da? A. Claudio Landa, B. Julian Yanzi, edo C. Iñaki Perurena. Dudak dituzu, nik aukera ematen izut berri zentzuteko. Iñaki Perurena. Euskorra da, baina izketa izkoa behar. Ikusiko dugu, ala den, bai ala ez. Bueno, niretzat Euskal Telebistak eta jaguzia dauzka. El morrozko de leita, bera da. Oso ongi, Antxon. Iñaki Perurena. It's Friday, damn, it's Friday, Friday. Oain zurian, Paco, bale? Bai. Aho txentzungo dugu? Nola esaten da alemanieraz hurbiltasuna? Bartotik Bartorra. Nola? Bartotik Bartorra. Noren ahotsa da, Paco? A. Gorka Otxoa aktorea, B. Kike Amonarrez, Tolosarra gainera, eta C. Mikel Pagadi. Kike Amonarrez, iruditzen zait. Ba, oso jatorra. Ea ala den bai ala ez. Nola esaten da alemanieraz hurbiltasuna? Bartotik Bartorra. Baina nor da, Kike Amonarrez. Haze korbata, eh? No hemos ikedo de korbata. Bai, primera comunión, señora. Cuando hizo la primera comunión. Happy Elurra! Bueno, ba ikusten duzue, gure Antxonek asmatu do, gure Pakok asmatu do bigarrengo honetan, baino lehenengo frogan, Antxon izan da gure txapelduna. Finalera zer jo nahi duzu, Antxon? Bakarrik edo zure laguna Pakokin? Nei Pakokin, beti. Pote honorekin egiten duzu? Bakarrekin. Gauza da, Antxon eta Pako finalera iritsi direla.
caramba, carambita, carambiuri. Caramba, carambita, carambiura. Caramba, carambita, carambiuri. Caramba, carambita, carambiruba. Caramba, carambita, carambirubi. Antón eta Paco se gustura. ¡Ore! Bueno, badakizue, beti bezala, lau kantaturutakin, baldin badakizue ze kanta den Antxon eta Pako, bum, eman horreri, bale? Ea lehenengoa! Ze kanta da, Pako? Fumando espero. ¡Sara Montiel! Fumando espero al hombre quien yo quiero. ¡Erra cantaba songi! Quita batean, bigarrena, oso ezaguna, oso ona, Afurra, afurra, oi? Fandangua, hoxe duzu fandangua, gure guztukua. Furra, furra, os, horri! Hirugarrena. Baldakizu eze kanta denez. Demi Russo! Triki, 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 lari, mari, lari, nio, triki, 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 lari, lari, nio, larga. Laugarren eta azkena, hau asmatzen dunak, gure hartzaiaren gazta, etxera. Hori da, libre. Nino Bravo, libre. Ara oteran. Ara xera, bai kanta honan! Zorionak, Pako, zuretza da gure zari nagusia. Argazki bat ateako dugu horrek hiruok horrela, argazki bat. Holaxe, eta guri beti gustatzen zaigu, dantzakin edo musikarekin.